Gora Euskal Herri, gorri, berde eta morea. Volterrek idatzi omen zuen Euskal Herria dela Pirineoen bialdetan abesten eta dantzatzen duen herria. Azken astetan ez dugu abesteko eta dantzatzeko arrazoi gehiegi izan. Espainiar estatuak berriro bere alderik ilunena agertu digulako. Alata guztiz ere, esan nahi dugu eta osenki esan gaina, gure herriak zailtasun guztien gainetik abesten, dantzan eta jarduera politikoan alternatibak eraikitzen jarraitzen duela. Gaur, EH Baik eta EH Bilduk, herri zarraren bizuaitz adazka gazteok, proposamena dakargu Euskal Herriko plazara. Gaurkoan, arnaz luzeko proposamena, burujabetza osoa eta justizia soziala jasoko dituen Euskal Estatua eraikitzeko ibilbide horria hain zuzen ere. Euskal Herritarren esku utzi nahi dugu proposamen hau. Beraiek baitira bere hartzaile nagusiak. Honakoa ez da abertzalentzako proposamena, ez da gurekin bat egiten duten ezkerreko soberanistentzat ere. Gure proposamena da Euskal Herri osoko herritar guztientzat. Zuei, Euskal Herritar guztioi, erabakitzeko eskubidea oinarri duen prozesu eratzailea gurekin batera eraikitzera gonbidatu nahi zaituztegu. Europa osoan zehar mamu bat omen dabil. Eta orain ez da komunismoa duela 100 urte bezala. Aldaketa politikoa baizik. Eta hala ere, neoliberalismoa oso urduri jarri da. Oso urduri jarri da, badagolako aukera baino gehiago Europako hegoaldean alternatiba antineoliberal bat gobernura iristeko. Eta merkatu bihozgabeak dardarkasi dira. Horregatik gaur, hauteskunde egunaren bezperan zorte honena opanai diegu. Greziako borrokalari guztiei eta bereziki Greziako fronte zabala den Zirizako lagunei. Beraiei, besarkada handi bana. Euskal Herriko plaza honetatik justizia sozialaren bidean beraiek egiten ari diren nazio burujabetzaren defentsan erabat identifikatuta sentitzen garela esan nahi diegu. Horregatik, bihar, Greziatik kanpo ere, denok gara Ziriza. Aupa Ziriza! Aldaketa politikoaren mamua, Europa osoan zehar badabil ere, ez dakigu oraindik Espainiar eta Frantziar estatuetara iritsikote den. Momentuz, Espainiar eta Frantziar estatuek ez gaituzte nazio gisa aitortzen. Ez da aitortuko ere, ez dituzte gure eskubideak errespetatzen eta ukatzen jarraitzeko asmo guztia daukate. Gainera, bi estatu hoiek Euskal Herrian inposatzen dituzte politika neoliberalak. Euskal Herritarrei gero eta eskubide gehiago murrizten dizkieten politikak. Eta ez dirudi hori ere gauza hoiek epe laburrean aldatuko direnik. Hala ere, batzuk Espainiar estatuan ere gauzak aldatuko direla diote. Aldaketak etor daitezke. Baliteke gure ez den konstituzio horretan ere aldaketaren bat egitea. Baina aldaketak aldaketa kontu bat argi eta garbi daukagu. Espainiar estatuko inork ez digu gure etorkizun politiko, ekonomiko eta soziala erabakitzeko eskubidea emango. Guk geuk eskuratu beharko dugu. Nola? Euskal bidea eginez. Erabakien bidea urratuz. Euskal bidea, lehen Anitak aipatu duen bezala, eraldaketa eta autoeraketa prozesua da. Euskal bidea da, Euskal Herritarren erabakiekin urratxez urratx, Euskal Herri berria, Europan estatu berria eraikitzeko prozesua. Ondorioz, erabakitzeko eskubidea ez da helmuga, bidea bera baizik. Gaur egun, oraindik, Euskal Herrian
eta duela aste bete berriro pairatu izan genuen, Espainiar estatuak bere alderik ilunena erakutsi zuen. Eskubide zibil eta politikoek mehatxupean jarritzen dutela gogoraraziz. Oinarrizko askatasun zibil eta politikoek arriskuan segitzen dute gurean. Espainiar estatuak urtetan sortutako amaraun juridiko legalak herri hau itotzen du. Oinarrizko eskubide eta askatasun guztiak bermatuko dituen eredu juridiko propioa ere behar dugu. Bitartean, Euskal Herritar guztientzat eskubide zibil eta politiko guztiak jasoko dituen hitzarmen berria adostu nahi dugu. Eskubide guztiak, herritar guztientzat hitzarmena euskal eragile politiko eta sozial guztiei proposatu nahi diegu. Konpromiso zehatzak hartuz. Eragile horiek dauden gune eta esparru guztietan eskubide horiek bermatzeko asmoz. Noski, konpromiso horietako bat izan behar du gune eta esparru guztietan erabakitzeko eskubidearen aldeko gehiengoak eratzea. Una consecuencia del nuevo contrato político y social, todos los derechos para toda la ciudadanía, que proponemos es que las fuerzas políticas a favor del derecho a decidir formen gobiernos municipales, forales y autonómicos comprometidos en la construcción libre y democrática del futuro de Euskal Herria. Horrela, Euskal Herriko instituzioetan erabakitzeko eskubidearen alde eratuko ditugun gehiengoek Euskal Estatua eraikitzeko prozesua etengabe bultzatuko dute. Neoliberalismoak herritarren eskubideak murrizten ditu. Espainiar eta Frantziar estatuek Euskal Herriaren nazio eskubideak ukatzen jarraitzen dute. Bataren eta besteen aurrean EH-baik eta EH-bilduk demokraziaren aldeko apustu erradikala egiten dugu. Eta gainera, demokraziari izen abizen zehatzak eman dizkiogu. Erabakitzeko eskubidea. Hori da, Euskal Estatua sortzea helburu abian jarri nahi dugun prozesuaren eratzailearen oinarria. Prozesu honek, Euskal Herritar guztiak beraien etorkizunaren jabe egingo ditu. Eta prozesu honek, Euskal Herritar guztiak bere orainaldiaren protagonista bilakatuko ditu. Euskal Herritar gisa bizitzeko eta Euskal Herritar gisa nola bizi nahi dugun hautatzeko erabakitzeko eskubidea behar dugu. Dena erabaki nahi dugulako. Dena hemen Euskal Herrian erabaki nahi dugulako. Queremos el derecho a decidir, porque queremos decidirlo todo. Y queremos decidirlo aquí, en Euskal Herria. No solo queremos decidir para poder vivir como ciudadanos y ciudadanas en nuestro propio país. Queremos el derecho a decidir para elegir cómo queremos vivir, para que nadie decida por nosotras políticas de desigualdad social. Queremos el derecho a decidir para acabar con el sometimiento de una mayoría a costa de los privilegios de unos pocos. Queremos el derecho a decidir para elegir y construir justicia social, para todos y, sobre todo, para todas. Ez dago aitzakiarik. Euskal Herritarren belaunaldi askok une honekin amets egin du. Eta beraiek ametsetan besterik ez dute ikusi. Gu aldiz bizitzen ari gara. Gure momentua da burujabetza osoa eta justizia soziala jasoko dituen Euskal Estatua sortzea gure esku dago. Horretarako Euskal jendarteak Euskal Herritar bakoitzak prozesu honen protagonista bilakatu behar du. Prozesu hau importantegia delako, alderdi politikoen eta erakundetan sortuko diren indar harremanen esku usteko. Abagune honek guztiok behar gaitu. Batzuk herri mugimenduan, taupada emanez. Beste batzuk erakundetan bultzaka, baina guztiok batera, elkarri autonomia errespetatuz, herri botere dinamiko eta sortzaile bakarra osatzen. Noski, gaur egun dauzkagun erakundeak eta sortu behar direnak, beraien tresna eta baliabide guztiak gure etorkizun politiko, ekonomiko, sozial eta kulturala gaurdanik erabakitzen hasteko baliatu behar ditugu. Euskal Herrian erabakitzeko eskubidea ez baita egun miragarri batean gauzatuko. Ez baita bozketa bakarra Euskal Herri osoan aldi berean izango, urratsez urrats
egin beharreko bidea izango da. Garai batean, gogoratuko duzue, autodeterminazio eskubideari ekiteko aldez aurretik lurraldetasunaren afera konpondu behar genuela genion. Orain ordea, diogu, erabakitzeko eskubidea lurraldetasunaren afera konpontzeko ere baliatu behar dugula. Nola? Euskal Herriko eremu juridiko-administratibo bakoitzeko herritarrei hitza eta erabakia emanez. Prozesu eratzaileak Euskal Herriko egoera juridiko-administratibo desberdinak abia puntu hartzen ditu. Horregatik, hiru prozesu barnebilduko dituen prozesu bateratzaileaz ari gara. Hiru abia puntu desberdin, hiru erritmo eta abiadura berezitu, etapa eta prozedura desberdinak, konsulta eta galdera egokituak. Baina helburu bakarra. Euskal Herritar guztiak Euskal Herriaren etorkizun politikoaren jabe egitea. Abiadura eta molde desberdinetan bada ere, Euskal Herria gaur egun banatuta dauen hiru eremu juridiko-administratibotan hiru urrats egitea ezinbestekoa da. Autoafirmazioa, autoeraketa eta autodeterminazioa. Aldarrikatu, eraiki eta erabaki. Guk, Lapurdi, Benafarroan eta Zuberoan, guk, Nafarroa Garaian, guk, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, guk gure buruari eta bakarrik gure buruari Euskal Herriaren etorkizuna, gure etorkizuna erabakitzeko gaitasuna ematea honezkero erabaki dugu. Horri autoafirmazioa deritzogu. Ezinbesteko abia puntua Euskal Estatua helburu duen prozesua abian jartzeko. Autoeraketa da guk gure buruari gehiengo sozial berriak sortuz eta akordio politiko berriak eginez, errealitatea eraldatzeko ematen diogun gaitasuna. Gauza korrela, menpekotasunaren mesedetan sortutako erakundeak eta gainontzeko baliabide guztiak Euskal lurraldeen arteko harreman berriak sortzeko erabili nahi ditugu. Hiru eremu juridiko-administratibotako Euskal Herritarrok elkarrekin bizi izateak ere herri borondatean oinarritutako erabakia izan behar duelako. Bide horretan, eremu juridiko politiko desberdinetako erakunden arteko elkarlana ere, sare berriak eta sendoagoak josteko orratza izango dugu. Autoeraketaren bidez, lurralde batasunaren bidean, Euskal lurralden arteko lotune demokratiko berriak sortuko ditugu, Euskal subjetua osatu arte. Barne eta kanpo autodeterminazioa nahi ditugu. Barne mailakoa Euskal lurraldeen arteko harremana erabakitzeko izango da. Kanpo mailakoa Espainiar eta Frantziar estatuekiko harremana erabakitzekoa da. Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroa Garaiaren kasuan Espainiar estatuarekiko harremana erabaki aurretik autonomi erkidegoko eta foru komunitateko herritarrek euren arteko harremana erabakitzea lehenesten dugu. Beti ere, herritarren borondatearen baitan. Ego, Euskal Herri mailako lurralde batasunaren bila. Lapurdi, Benafarroa eta Zuberoaren kasuan, instituzionalizazio prozesuaren bidez, autoafirmazioa eta autoeraketa burutzea nahi dugu. Ondoren, bertako herritarrek Frantziar estatuarekiko eta gainontzeko Euskal lurraldekiko harremana erabaki dezaten. Está en nuestras manos y solo en nuestras manos que instituciones que fueron diseñadas al servicio de la dominación de los estados puedan ser puestas al servicio de la insubordinación democrática. Frente al imperio de la ley, la legitimidad democrática que otorga la voluntad popular. Sí, sin lugar a dudas, dado el carácter autoritario de los estados español y francés y su reiterada negativa a habilitar cauces democráticos, apostamos por una vía unilateral y desobediente hacia la independencia. Ez dugu proposamen hau hauteskunden emaitzen mesedetan egiten, ezta gutxiago ere, baina argi eta garbi daukago, erabakitzeko eskubidearen aldeko indar politikoen hauteskunde emaitza honek bidea bizkorrago egiten lagundu behar dutela, konpromiso sendoetan oinarritzen badira noski. Gaur egun, Ego Euskal Herrian,
bi eremu juridiko administratiboa dauzkagu eta bertan prozesu eratzailea errazteko eta ez azkartzeko erronka zehatzak ditugu. Nafarroa garaian aldaketa politikorako aukera paregabea daukagu. Nafar guztien askatasuna mugatu eta gutxi batzuen privilegioak albidetu dituen erregimena bertan bera usteko aukera dago. Alternativa hori eraikitzeaz ari gara. Nafarroa bakarrik nafarrek erabakiko dutena izan dadin. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako autonomi erkidegoak estatus politiko berria behar du. Estatus politiko berri horren oinarria, arabar, bizkaitar eta gipuzkoarren erabakitzeko eskubidea izango da. Muga bakarra beraz, herri borondatea. El desarrollo del marco jurídico político de la comunidad autónoma solo puede ser determinado por la decisión democráticamente expresada por la ciudadanía de Araba, Bizkaia y Gipuzkoa, sin aceptar ni vetos ni techos competenciales impuestos por el ordenamiento jurídico español. Euskal Herria, zalantzari gabe, nazioa da. Nazio izatea, errealitate ukaezina da. Badaukagu hizkuntza, badaukagu kultura, badaukagu lurraldea, baina bakarrik estatu bilakatuko gara herri borondatearen arabera. Halaber, ez dago bere ibilera herri borondatean oinarritzen duen herri bat geldituko duenik. EH bai eta EH Bilduk euskal jendarteak eragiten dioten auzi guztiei buruz erabakitzea nahi dugu. Euskal jendartea erabakien bidean gero eta urrats gehiago egitea nahi dugu. Herritar bakoitza etorkizunaren jabe eta orainaldearen protagonista bilakatuz. Euskal harria badabil. Beraz, ez kezkatu, goroldiorik ez. Lehen aipatu dut eta naiz inoiz nekatuko. Euskal herritar belaunaldi askok gu bizitzen ari garen momentuarekin amets egin dute. Haietatik askok, gainera, dena eman zuten. Matxedan askatasunari, dana eman behar jakolako. Gu orain, abagune honetan, egonal izateko. Eta hemen gaude, gure bizitza da. Ez da txikira jokatzeko momentua. Nork, bere onena, eta guztiok batera, herri gisa, neurria emateko unea da. Beste batzuk, ametxetan ikusi zutena, guk bizi izango dugu. Goazen haien ametxa borobiltzera, askatasun osoa eta justizia sozial guztia nahi ditugun euskal herritarrak gara. Hankak lurrean, burua hodeietan, goazen ametxak errealitate egitera. Animo eta aurrera, Euskal Herria dugu irabazteko. Gora Euskal Herri batua! Gora! Gora Euskal Herria askatua! Zerta doakoa, la rosa karantzak dauzka, herriko igantea,